ene gogoetak, olerkian, kamusarri eriotzaz mintzatzen zaigu. Eriotza modu orokorrean baino, bizitzaren azken uneak, eriotzaren ateetan dagoenak nola oroitzen dituen, kontatzen digu kamusarrik. Une horietan, gorputza nola doakion aitzen, galtzen, deskribatzen digu. Errezitalariak sortzi ahapaldi irakurriko ditu, zortziak bertsolarien neurrietan jarriak daude. Azken ahapaldian, kristau zintzuari dagokion legez, zeruan izateko itxaropena agertzen du. N gogoetak kamusarri. Aurrera errezitalaria. Menditik nola doa ura itxasora, ala ni banijoa lasterka urriauzira akabo da akabo niretza denbora banoa sekulako hilen herrira. bildotsari otsoa nola sai olotzen arranoak usoa nola baitu hartzen ala nau eriok krudelki esitzen hoi nire iagorak ez du ez unkitzen aspaldian erraietan nakarte hartua, hilerrira naraman min pozoitua. Dolorezko hoean orain hiltzatua sentitzen dut zainetan odola hoztua. Zioa nola baitu sugorriak urzen, ala ene bizia du gaitzak iraungitzen. Ez dutez gehiago sentitzen bizirik, hil baino lehenago illa naiz jadanik enbor baten pareko uean etzana, ene gorputza dago gaitzak jana. Ezin daitezke egi ene atalotzak, miia dut lodi, begiak zorrotzak. Jadanik, ezin adi mintzo zaizkidanak, erdi ikusten erdi nire maitearenak. Ela, ilaitzineko izerdi ormatuak zaizkit behin betiko gogortu adarrak. Orduan, apesari, oiu deia darka hiltzen naizela ari, arde zan lasterra. zaio eman negar marraskari, elas etxipenean negarra sokorri. Eriaren otoitza duela egiten, dit azken laguntza apesak ematen. Arima giristino geinkoaren aurra, oa, partia di dio, Abrahamen soñera.